Bueno, Inigo, hemen zaude, kanpenotako pintxure egiteko, ezta? Bai. Hori da. Eta horretarako zagaiak izango dizkizuet. Arrautzak, patata, esne gaina, patata beltza, urdai espikoa, pago espala, intxaur muskatua, ogi xigortua, boilur olioa, ospina eta gatza. Listo? Osagaiak. Bai. Da platera da, bueno, hori, arraultza ikastoa. Bai. Baina, bueno, diez ingrediente guzti diez, arraultza, patatakin eta urrai espikakin. Ikastuak, baina ikatzik ikusi gabe. Hori da. Hori da. Ikusi gabe. Eta, hugo roto salien receta. Beira. Bai. Hasiko gara egiten, lehenengo, patata egosita da. Bai, egosita, lehenengo dugunekin pure bat. Pure bat. Patatasko pure bat. Bai, erki ba. Dugu basala. Hori. Ari egon guztiok. Hori da. Zenbat gau, zenbat momentu pintxo honetan, guk bukaera ikusiko dugu. Bai. Hori da. Bukaera iritsi arte, zenbat pentsamentu zenbat, ari asko. Honekin gainera pilo bat. Pilo bat, ezta? Osatxo bat hori, patata beltza hori. Bai, nola lortu. Eman dugu buelta pilo bat. Hori da. Patata beltza esan du, gero erakutsiko izuet. Patata beltza hementxean, beira. Eta hau da, patata beltza, baina zeuek egindako patata, ezta? Hori da. Hau deshidratatuta, eta gero hidratatzen dugu tinte beltzarekin, eta gatzarekin, eta bizkazpidekin. Tinta beltza, baina txibilen tinta beltzakin ez, bestela, ez? Tinta. Tinta, hori. Kolorante bezala, hori. Eta egingo... Zua martxan ipini berriz, bai. Egingote termomisan. Termomisan batzu. Esne gaia. Esne gaia. Hori da. Hori da. Eta botako bizka gatza. Gatza. Olio bai. Olioare bai. Bai, trufa, boilurra. Horrekin ja perfumia, beha inda dator, ezta? Hori da. Hori da, esentzia bere zeakin zapore horrekin. Itxaur muskatua. Hori da, bai. Hori gutxi botatzen da, eta nola datorren prestatuta, perfumia baliz bezala. Batzutan eta biltzen ondonek, botako tolan. Bai. Piskatxo bat. Karo, gainin bezatapa txiki badakata. Hori da. Piskada bakarri behar dauz egin. Bai, kutu bat, ezta? Bai, hori txiki. Hori da. Gaine, boilurra behak zabore fortu da. Bai, moten da osko, bai. Miniko temen boltan, ja. Ingo da hori, trituratu patata hori txiki ingo da, eta berotu. Eta berotu baita, bi gauzak batean. Hori da. Erki ba, hori martxan jarri deu, eta guan bigarrengo pausua. Hori ingo duna da... Garbitu bai, hori garbitu. Patata beltzak hori frigitu. Hori izango da ikatza moduan. Ikatza moduan, bai. Frigitu ingo dugu. Ikatz itxura horrekin lortzen dugu, patata horrekin, eta gero guztia jateko. Hori da. Eta medeko bai, urdai espiko. Urdai espiko egin gogu krema bat. Krema bat. Egin gogu hemen egiten, izango da hori, bi arrontza deko, eta deko urdai espiko eta patata, baina kreman era. Kreman, bai. Bai, zu esplikatzen zu, baina ikusi ezko, hobetu lortuko dugu. Bai, ez da? Bai. Zatuko hemen, suabezo egin behar dira. Suabezo egin behar da, ez da? Bueno. Eta hau pintxonetako pentsatu aldezue, hogan erabilpen gehiago... Ez, hau da egin da pintxonetako. Pintxonetako, ez da? Bai. Beira. Hau deko hidratu... Ben testura lortu ezke hogan beste zozertako ere pentsatu inbia, ez? Bai, hori da. Hombre, zailin egin zuen. Bai, hori izan da benetan oso zaila egin. Da gaine, ematen, osagai bat asmatu intzuela, ez? Bai. Bai, hori da. Bai, zeuek egin dakoa? Hidratzen dugu ur gutxiekin. Horregatik enseguida frigitzen da eta geratzen da oso urgentea hori da, bai. Horten geho prestatuko dut, papetxo bat zeharako, ateatzeko. Tepiniko tere urdai espikoa ja, bizkat. Gorritzen. Bai. Hori da. Lau. Eta hori egiten den bitartian, galdera bat egiti badakat, ezta? Bai. Hori da. Ezu, noretan sartu zinazten pintxo lehiaketa mundu hontan? Bueno, lehena izan zen, obligados edo kompromiso gaitik. Egon ziren lagun batzuk
lehiaketa bat aurkeztu ziren haiek, bai. Bizkaia martxan. Bai. Eta, bueno, ez genuen egiten pintxoak eta ezer, baina, bueno, eta azkenean, favorez, pasatu ginen. Laguntzeko, eta egiteko, eta hola. Eta geroz, han izan zen Kastigo Arteagan. Bai, hori da Urdaibaien. Bai, eta geratu ginen, laugarren postuan. Oza, lehen da bizi aurkeztu eta ja laugarren. Bai, baina nahi nuena izan zen sari bat lortzea. Hombre, lehen da bizi aurkeztu eta ja sari bila putiare. Eta gara, hortik aurrera ja, ja epin egin ja... Hombre, trini hori eraman behar da, Hori da, seriozki epin egin eta, bueno, ja segin ja, benetan, ja preparatzen ondo eta ondo pentsatzen. Eta benetan iritsi zian, zeak, sariak. Hori da, eta ja... Urte bat gero dago, ja, lortu ginen hiru sari. Hiru sari, 5 urtetan 3 sari, ez da gutxi beha, Ez. Es un fenomeno, fenomeno. Bueno, han... Bai. Gene askotan gertatzen da, igual, zutaz kontu gehiago jakin ezkeola, baina nik egizan da, ortengo Hondarribiko sari banaketan, telebistan, notizitan, erten zinazten, eta hortikan fitxatu, ezta? Bai. Eta zain, abek, txorien etortzeko mokuak. Mokuak baita... Oso zonak, Bai, bueno. Bai. Bueno, jentea ibiltzen dauenan lehiaketan eta bet, denak din izu zonak, benetan. Bai, hemendik ere pasa izan dira, baina, bueno, askotan ez jakinakin, sorpresare askotan ondiz ezaten da, Bai. Ez ezagunak, ez da? Ez ezagunak, bai. Hemendik aurrea ez, hemendik aurrea kobikakuak, durangukoak, euskaldunak, bertakuak. Bai. Berda. Hasi da galtzen ja urro osoa. Hori da. Eta nahi Urdaiazpiko honekin egingo dugu bi partez. Bat, ingo saltza eta beste batik egingo krujiente bat olan basutxoan ipintzeko, txupitan ipintzeko. Zaterako bat. Holan. Eta bestari botako pizkat. Ez gaina pizkat? Ez gaina pizkat, bai. Saltza bihurtzeko, ez da? Bai, hori da. Arki. Eta gero, pintxo hauetan lehiaketan parte hartu izanak zer eragin eukidu geho zuen jatetxian? Zer ikusia badaka, o...? Bai. Freskotasuna eman zaio? Bai. Pintxo honekin egiten duzunean, ja, derrigorrez reziklatzen zara zu. Zure lanien eta teknika berrize. Eta beste teknika batzutan sartzen zea, tresna berrile gero zibide, bai. Hori da txarrena. Urtean beti erosi gara zioza. Beti gauze teknika berrize ekinten, eta bueno. Gustatzen zaigu, eta bueno. Hori da, eta disfrutatzen izazte, baizu eta baita zure anaiara. Bai, asko. Azkenean ez da animatu. Gure gana etortzen animatu da. Baina gubion artean hemen ez da animatu, baina guk eta kau argazkia beria. Argazkian ba ere hemen txena aurkezten dugu. Koldo, bera anaia. Hau esaten da askotan, la cabeza pensante. Zuke launtzen duzu, ez da? Bai. Baina danako balio da, batzuk pentsatzeko, bestiak launtzeko, eta gero, baita ere, hemen jenien aurrian lan egiteko. Hori da. Bueno, mendikan, bezarka handi bat, Koldo, eta holoxia jarraitu. Eskutatu da, ez da? Baina guk erakutsi dugu. Bueno, tan ikusiko esan doien hori... Kasi inda da. Un pizkatxo bat botako da niri. Un pizkat nahi atzu? Bai. Un pizkat, Hemen da. Eta loditu inda gehiagi. Gustoko tekstura hartu du, ez da? Zu pentsatu gaurko ere lehiaketa badala, Ni epai mai eben, Lehiaketa egoten gara... Urduri? Bai, hain baino gehiago, bai. Bai, gaur hasi galtza be. Bueno, nahiko ondo. Bai, ba. Bueno, eta jasiko gara ipintxe. Bueno, lehenko piniko eta arraultza. Bai. Mingo arraultza uraz, uraz, gozita. Bai, hori da. Baina, zenbat, 3 minutuko eta hola? Ez, gutxiago. Gutxiago? Bai, gatza botatzen dugu hemen. Bai. Ospina.
Hori, azaletik kanpo zeikan horra botatzen Bai. Egiten dugu oso gutxi. Bakarrik epeltzeko hori gorringoa, eta gero Akzio honek usten dut izena zula galdarrastatu. aldarrastatu. Hori da. Bai, hori da. Bai. Kostatzen zatik ikastia, baina, bueno, gero behin ikasi ezkeo, aspaldizun erabili eta bai, galdarrastatu. Aldarrastatu. Vale. Eta nahi nula ez da, egon behar da, ez dakit, egun 80 gradura arte, bai, da. Hori da, que zegoan momentu honetan nau 80 gradutan. Gutxi gora, bera. Gutxi gora bera. Eta segidan azten da, nahi zuritzen ja. Bai, horaxe, pixka lagundu. Eta segidan, bai. Eta mitartean ingo duna ja, ba, pizka montagoa. Montatu, bere, ez montatzen. Ontzian, Txupitoren era izango da, txendegu pizkat, hogize. Bai. Eta hau pintxunetako egindako ontzi berezi da, Bai, ezta? bai. Eta egolakoak zenbat dituzuela jatetxean? Ba, horrelako ez hogei edo. Hogei horrela, Bai. Hau berezekin da oso begila bota, nunen baitan da honetako erabili, ezta? Hau dago, egin dago lagun bat gurekan. Ah, bai, guretzat. Bai, ez dago... Ez du existitzen? Nahi hori da. Nahi Zuek nuena dituzue- kupula hori pintxa eta bueno, hori jartzeko, ba, bueno. Bai. Zeo zer berezia. Bai. Bai. Eta zure laguna, nola izena du hemendikan gorantzi bialtzeko? Guillermo Royuela, Guillermo. egin zuen, bai, guretzat. Así que, Hori bueno, da, bere esplikazioekin zoratu, baina gero emaitza beira zeona, eta hemen, telebistan, zuk egindako hori da. platera. Hone platera Hori da, ditu, bertzei, platera hortxen da. apoiatzen da, ezta? Benetan, bai, platera da. Beira, artista, Pintzen dugu hemen, Bai. Ordaiazpiko saltza, Bai, eta gero sartuko gu arrautza, hor barruan. bai. Bakarrik sartuko gu morringoa, ze, Klara hori, Txuringoa ez dugu erabiliko. ez, pizka mantentzeko lan, baina, Bai, hor laneako laguntzen dizu horrela geho, Hori. osea, manejatzeko ordua, baina hori da, baina gero bukaeran kendu nahi duzu kendutzen, bai, txuringoa. kendutzen. Bakera. Dandana ezin da kendu, baina, bueno, zetzen gara, ba. Bai, aldana. Bai. Gor, lehiaketetan, zenba demora kaso pintxo bat egiteko, nola izaten da hori? Bueno, normalean, bueno, Euskadiko txapelketan ez dute pintzen hain Osea, bi ordu terdi eta horrela. Bueno, egotzen zara gora, Bai, 30 minutu 30 dekozu, minutu. goien egiteko. bai. Baina behan dekozu denbora, da Bai. prekozina bat ditzen duguna, Vale, eta vale, dekozu vale. denbora prestatzeko, Egiteko, eta ondo gero antolatzeko, goien dekozu, eta gero azkenengo 30 minutuak goian. bai, goian dekozu, eta gero denbora zure aurrekoa parte hartzen dagoenean, Bai. eta gero zu dekozu 5 minutu. 5 minutu ja amaitzeko ja. Amaitzeko. Baina, bueno, Euskadiko txapelketan ez di zain Espainiako, bueno, estatuko... Gogorro dira. Bai, horre denborakin. Euskalduna beti bai pizka- zen. Eta badaki zerdan zukaldia eta flexibilidade horko 2 minutu askotan bukaera hori asko Hori laguntzen da, du. hori da. Hori badakizu ze gertatzen da, askotan, epaimaia sukaldaria izaten da, hortan dabilena eta badaki, minutu bat bai. gora bera, Garrantzitsua izaten da guretzat ere launtzeko, hori, ez izorratzea egoteko, launtzeko. Guretzat garrantzitsua izaten da sukaldera izaten badale. Minutu horren flexibilidade hori, ezta? Bueno, eta hemen pinu goia, patatasko krema, ezta? Bai. Eta hori ikusi lan geratu diez, Bai. jan dezakezu, patatas. Patata beltza. Ikastuak. Oso goxuak, Bai. Eta, patata txip. bai, patatas chips, ez? Eta ja, brillo honekin deko, ez da ja, neko ikatza moduen, zaten da. Aizu baino. A ber, saltzen hasi bertze, Bai. pontzen zartuta. Hombre. Eta deko ez da biguntzen. Sartzen duzu saltxan barruan, Bai. baina mantentzen da, bai. Bueno, mantentzen da, igual. Bai. Baina amaitu Bai, arte... lehiaketan adibidez, badakizu jarri eta guante pixkatu egiko Bai, duela. bai, Ez, jaten duzu... zintuzietan bihundu. Bai, hori da. Mantentzen da hori gogorra. Eta lan ikatza Hori moduan ematen geratzen di. da, Tekstura, también. hori da. Eta gero ja, arrautza ikastua izateko, ja behar du, bakea, ezta? Bueno, hau denak egin berditu. Bai. Kia ondo puesto kaldea, txukundu, Zor, nahi karritu, ondo. Bueno, qué cosas, ze gauza. bale. Eta ulertzen dugu, hau, izaten da... Pagoaren, zeak, espalak, Espalak, hori da. garki, kasi dugu. Eta ematen duzu Bai. hemen... Hori da, eta ez dugu, eskuan ez dugu erakutsi baina. Bueno.
Hau, egurra da. Bai, egurra. Hori da, egurra. Hori da. Claro, osabaietan ipini dugu, baina ez da jateko. Ez da usaina emateko. Usaina emateko, hori da. Sartzen da kea hor barruan, ja. Habitu bat dator. Paseu zei datorren, ez da? Claro, da hori, horregatik, izena horregatik dator, deko ikatza eta hau pizkate hori. Izentzuen usaila, esplikatzeko aldea, eske zaila da transmititzea ze usaitzen nahi dea. Claro, Baina, bueno, ulertzeko aldea eta hola, izentzua, hori da. Hori da. Bai. Estamos zer, listo? Ya está. Gero jateko bakarrik eso, altxatu behar da kupula hori, eta, bueno, etortzen lehengo usaindu hori, eta gero ja jan. Azken ukituak eta bere lanatok, hau, usaintzea eta baita ere porratzea. Ura irakiten ipini, patata egozia zuritu eta zatitu. Esne gaina, intxaur muskatua eta boilur olioarekin saltza egin. Patata beltza oliotan frijitu. Urdaiazpikoa olio berotatik pasa, urdaiazpiko zati bat juliana eran ebaki, eta beste zatia esne gaina eta zoiarekin murriztu. Ur beroari ospina eta gatza ipini, eta bertan arrautza zartu. Txupitoan, ogia eta urdaiazpikoa ipini. Gainean, urdaiazpiko krema. Uretatik pasatako arrautza eta patata krema. Gainean, patata beltza kuruskatua. Kopatxoa tapatu eta ketu.